eguerdio. Eguraldiaren haserreari aurre eginez etorri zeraten guztioi ongi etorri anaikorra. Espirituak Elizari esaten dizkion hitzak jasotzen ari gara bederatzi urrenetako egun hauetan. Espirituak kalitatezko hitza esaten dio atzo ikusi genuenez. Gaur beste hitz bizigarria jaso behar dugu. Gaitzak ez du azkeneko hitza esango. Gaitza era askotara agertzen da gure bizigiroan eta beti indartsu. Gaitzari barrutia jatea da egin beharrekoa. Mariak ederki kantatu zuen jainkoak gaitz indarrak zapaltzen dituela. Mariaren fede sakonak eutsiko digu gure eta gure lanean eta gure itxaropen zailduan. Maria lagundugula, Mariak izango dugu, izango zuen espirituak eraginik ekin diezaiogun ospakizunari. Zutik jarri eta abestu dezagun, agur. Eta gure pekatuak barkaturik
bizitzara. Amen. Baintza zeru eta jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Baintza zeru eta jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jaundita eder zaitu golako, gora zu bedein kakua zu, eskerrak zuri. Baintza zeru eta jainko, baintza zeru eta jainkoari, eta bakea gurrean, haren gogoko gizone. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuketzen duzu ondoko pekatu. Baintza zeru eta jainkoari, eta bakea gurrean, haren gogoko gizone. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuare, zerako. Ege dezagun otoitz. Jainko kauna, Maria santuaren bidez, Jesu Kristo gure kauna emanez, zure herria postu zenuen. Emaiguzu, Birkina beraren laguntzaz, poz guztiaz bete gaitezela, gure anaiarrebak postu ahal izan ditzago. Zure seme Jesu Kristo gure kaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Apokalipsi liburuko irudi ikusgarrien bidez, jainkoaren garaipena adierazten zaigu. Jainkoaren erreinua ezarriko da, gaitzari indarra kenduz. Entzun dezagun esperantzaren arduraz. Apokalipsis liburutik. Ireki zen zeruan dagoen jainkoaren etxea, eta haren barruan elkargo kutxa agertu zen. Ikusgarri handiak agertu zen zeruan, emakume bat eguzkiz jantzia eta ilargia oinpeko eta 12 izarreko koroa buruan. Beste ikusgarri bat ere agertu zen zeruan, erentxuge gorri handi bat, 7 buru eta 10 adarrekoa eta buruetan 7 koroa zituena. Haren isatsak, zeruko izarrak irutatik bat arrastaka zeramatzan,
eta lurrera bota zituen. Erentxugea, aurra izateko zioen, emakumearen aurrean gelditu zen, jaio orduko semea iresteko. Emakumeak izan zuen, herri guztiak burdin zigorrez zuzunduko dituen semea. Hartu zuten seme hori eta jainkoaren aurkira eraman zuten. Emakumea berriz, ies egin zuen basamortura, jainkoak prestatutako leku batera. Eta oihu handi bat entzun nuen zerutik. Orain etorri da salbamena, gure jainkoaren indarra eta erregetza, eta bere Kristoren ahalmena. Jaunak esana, zuti eta gure bihotzak zabal ireki ditzagun, mezu eder hau jasotzeko. Aleluia, abestu. Aleluya, aleluya, aleluya.
Jesu Kristoren Evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitzazu niri gauta. Aldi hartan, Maria jaiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batetara. Eta Zakaria senean sartu eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak Isabelea. Isabel Espiritu Santuaz bete zen, eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nondik niri, nire jaunaren ama nire gana etortzea. Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak pozez sabelea. Zorionekoa zu sinistu duzulako, beteko baitu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, haundiesten du nire animak jauna, pozaren pozez daukat nire barruna. Jainkoa baita nire salbamena, ikusi baitu mirabe honen ezereztasuna. Doatzu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek, haundiak egin baitizkita alguztidunak. Santua da haren izena, eta haren errukia gizaldiz gizaldi beldur dioteren gana. Bere besoaren indarra erabili du, buruarroak suntzitu ditu, bota ditu bere aurkitik haundizkiak eta gora jaso ditu ezerezak. Bere gainartu du Israel, bere morroia, errukia gogora zaiola. Gure gurasoei, alazien itzeman, Abrahani eta ondorengoei betiko esana. Hiru hilabete inguru egon zen Maria Isabelekin, eta gero etxera joan zen. Jaunak esana. Apokalipsi liburuan azaltzen den borroka, latza, betiko borroka da. Gezkiaren eta ongiaren arteko borroka. Babilonia ikaragarriaren indar zapaltzailea beti sentitzen du gure fede ahulak gainean, beti. Orduan eta orain. Erentzuke beldurgarria beti dago emakumearen aurrean, aurra iresteko prest. Berri ona beti dago mehatxatua. Gizarteari nagusitzen zaizkion indarrak, ez baitira evangelioaren moldekoak. Espirituak itxaropenezko hitza esaten dio Elizari barnetik. Babiloniak ez du esango azken hitza. Gaitza ez da garaile gertatuko. Emakume ahularen fruitu ahulak desegingo du gaitza. Eta gizakiari on zaiona nagusituko da azkenean. Espirituak ez du utzi.
utziko gure esperantza utxean hiltzen. Horexe da, hain justu, Mariak entzun dugun Magnifikat abestian hots egiten duena. Jainkoak hankaz gora jarri ditu mundu honetako eskema guztiak. Baita gureak ere. Jainkoak beste era batera antolatu nahi ditu gauzak. Pobreen aldeko begirada nagusitzen zaio jainkoari. Eta indarkeriaren ahalmen zapaltzaileak desainginak izango dira. Mariak Eukaristiara garamatza. Han maitasunaren indar garailea erakusteko. Garaipena ez da nabarmenkeriaz gertatuko. Baina Eukaristiak erakusten digu gaitza maitasunaren begiradaz sendatzen eta aldatzen. Hori eskatuko dio. Zeri diok, jainkoak bere ontasunaren doainez jantzi du mundua. Doain horiek eskatu behar ditugu munduko pobreentzat. Maria lagun hartuta, egin dezagun otoitz kantatuz. No, no.
Txiki Santua, Birjina Txit Santuaren oroigarria eginez, pozik aurkezten dizugun gure opari behartsua. Eta egizuk, Kristoren opariarekin bat egite hau, pozitorri gerta dakigula mundu honetan, eta betiko salbamen beste mundua. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunaga tantzkau. Eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen, nonai eta beti, zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, kangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Isabelek, Espiritu Santuak argituta, esan zituen profeta hitzen bidez, Maria Virginia Santuaren bikaintasuna adirazi baitiguzu. Izan ere, jaunaren aurrelari izango zenaren amak zorionekoa deitu du Maria, agindutako salbamenean sinesteagatik, eta jaunaren ama aitortu bere zerbitzu jarreragatik. Horregatik, jainkoaren amaren kantikarekin pozez elkarturik, zure handitasuna aitortzen dugu hain geru eta santuekin kantatuz. Santu zara bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk bizierazten dituzu guztiak eta santutzen. Eta zeu ari zara beti eta beti zeure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskaitakizu. Apalki beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzatzula santu zeure espirituaren indarrez, oparietako ekarri ditugun ogi ardu hauek. Zure seme, Jesu Kristo, gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Misterio hauek berak agindurik egiten ditugun ezkero. Berak, saduzutenean, eta bere lagunekin azken afarikoan, ogia hartu eta zuri eskerrak emanez bedinkatu zuen, zatitu eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen, eta jan guztiok honetan. Hau, nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalonduan, kaliza harturik, zuri eskerrak emanez, bedinkatu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztiok honetatik. Hau, nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri.
Sakrifizio bizi eta santua. Begira kaura zure elizaren eskaintza honi. Ikus eskaintza honetan zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu kauna zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santua beterik Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari. Zure aukeratuekin zerua irits dezagun. Lehenengo, Maria guztiz doatsua Jainkoaren ama beti birginarekin. Haren senar Jose santuarekin. Zure apostolu eta martiri santuekin. Eta santu guztiekin. Badakigu, hauen bitartez, zure laguntza izango dugula nunai eta beti. Gu zurekin baketzen gaituen opari hau izan bedi jauna mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure eliza. Zeure zerbitzari Frantzisko gure eta santua, Fernando gure gotzaina, gainerako gotzain eta eliza osatzen dugun gizon emakume guztiak, eta baita zeure herri osoa ere. Entzun bihotzonez, zeure aurrera deitu duzu familia honen otoitzak. Aita guztizona, erakarri zeure gana mundu zabalean banaturik dabiltzan zure semea labak. Hildako gure senideak eta mundu honetatik zurekin adiskide joan diren guztiak harritzatzu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinisten dugu zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batea. Jesukristo gure kaunaren bitartez Beronen eskuz ematen dizkiotzu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita kanpoko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari karraituz, beldur gabe kanta dezagun.
gaizu gaiz guztietatik. Emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela. Zurea, zure regretza, zurea gospena indarra, orain eta beti. Jesukristo jauna, zuk esan zenien apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira orain zure erizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaia zuen izari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldi eta. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Maitasuna non han jainkoa, kanta dezagun dena. Maitasuna non han jainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Munduko sinismenik aldien abanu, maitasunik ez badut, ez naiz ezer. Maitasuna non han jainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Ondasuna behar zuei Oh.
egin dezagun otoitz. Hartu ditugun Pazko sakramentu ezindarturik eskatzen dizugu jauna. Zure semearen amaren oroipena ospatu dugun guztiok, fedez dei egiten dioten guztiak, pekatua hilarazi dezagula egunero, eta utxekiten ez duen esperantzan sendo biziz, biztu eraren bezua iragar dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuen.